nola Kristo 50 urte pasa diren, eta nola Kristo oraindik hemen gauden Oriol omentzen, baino ez berak merezi zuen omena. Burgosko juizizua izan zen moruan, hori beste momento klabe historiko bat izan zen. Eta hor jakina, horretaz arro genduela. Bai. Da peligro handitzena zen, guarditxak zeo zer entzutia, zarataren bat entzutia, edo eitxia recuento sorpresa bat. Zeo zer gertatzen rarua zuita, danok bota eskumara. Danok jo eskumaruntz. Bai, bildurra, derrigorrez bildurra. Nik egin eban lau gau fugan. Astelenian urten, karzelatik, eta euenian harrapatau eskuen. Heltzen ginen, kakaz beteta, alkantarilako kakaz beteta. Orduan, aldatu behar ginen, eta bezperan paketeak sartuta ziren, bakoitzak galtza bat, alkondara bat eta zapatila batzuk. Ni erantzten eta jasten nintzela gogoratzen dut Oriol etorri zitzaidala. Oriol bera. Oriol. Eta, bueno, izututa zegoen, akojonatuta zegoen, baino posi, kriston barreakin, ez zuen ezer pentsatzen, ez zuen ezer ulertzen, berak jarri zuen alkondara, zoritxarrez, Guardia Zibila zulatu egin zuen. Hola, alkondara hutsean, zapatila batzuk eta besterik ez. Goizeko ordu bat erdietan, apirilaren 5ean, eroseia izango zen ja, eta euria. Gabaz, menditxan, ezebez ikusi bat, izan jotuta jeuan, zenbat bidar, jo genduan, bisok, alambraden kontra. Kartel bat ikusi eta aberi pintxak jeuan, zeo zer frantzesez. Eta keba, dana zen koto de caza, eta dana castellanos. Beste kartela handi bat jeuan, karteran onduan, eta urtean ginean bisok irakurtzeko hori berri do eta hor urtean ginean euroge basoan zeuazen da, ikusi eskuen. Lehendabizi, Iruñako kartzelara eraman gintuzten, 24 ordu harrapatzen, eta nik gogeratzen dut, kartzelara zelda batera, ziega batera sartu, eta negoen bezala, etzan egin nintzen, apurtutan nengoelako, bai fizikoki, gau guztia errekatera, eta psikologikoki apurtut. Negarrari ekin nion, eta gero lukartu egin nintzen, nik uste dut, 24 bat ordu lotan geratu nintzela. Esnatu nintzen, ziegan nintzen, atea jo nuen, eta lehendabiziko gauza dutxa eskatu nuen. Dutxara jun nintzen, eraman gintuzten, eta gogoratzen dut dutxa ura goiti bera zetorrela, platerean dena beltza, ura dena beltza. Gehienok, hemen bertan erori ginen berriz, porrota izan zen, iesaldia, 4 kide ezik. 4 kide ezik, da zorionez, 4 kidek gutxienez, askatasuna lortu zuten, besteok beste urtebete gehiago egin izan bergen nuen. Baina aldi berean, gero jendiak esaten zigun gainera, porrot horrek izugarri balio izan zuela, amnistiaren aldeko borrokan, kalean izan zen amnistiaren aldeko aldarrikapena areagotzeko.